Bueno, bai, 8. atala. A tope. Kristona, ez? Ez da hit. Bai, zanda pasada bat. Zenbat gauza komentatzeko, zenbat sekuentzi potente, ez? Bai, osea, nik uste ja, ez da hit, mendi bat bezala guztet iguera bat bezala denboraldia, osea, ja 8. gaude. Bai, kapituluz kapitulu. Pikoa gehatzea, ez? Pikoa azten nahi gainean. Bai, baina, bueno, hain gelditzen da, Bai. Gelditzen da, xente. Eta, bueno, pues, bukaera hoi, adibidez, nora taulatzen bukaera hoi. Ez que trama hau potentia izan da, Imagina, bai, ez que pentsau olaz lehenengo denboraldian. Ez, osea. Eta nun dagoen. De hecho, lehenengo denboraldian gorrotatzen ziren, no? Bai. Nora taulatz gorrotatzen ziren. Eta gero azten da maitatzen, eta gero bere burua maitatzen aztea, gero gorkarekin aztea. Claro, es que ordo movida. Gaixua gorka, Es que ze iritzea dakazu hor, a ber. Jakin nahi dut. A ber, nik uste, pues azkenan bakigu nolakoan, uste nolan bat pertsonalitatea ikusteala, eta holatz pixkat hortan erortzela. Nei pena matean hor gorka. Wow. Osa, posta naiz behain gatik, pero ez dakit, utzi gorkakin, ez dakit, ze... Bai, ez nahi gorka nahen hau politia ditzen. Baina gorka, zagit. Bai, ona da. Bai, ona da, jende ona. Jende ona eta... Bai. Nio da, jatorra. Zintzua, oida, ez da motza. Zintzua, oida. Eta, bueno, pues, a ber, nik uste behaieke bai, pues, zagit, pasadela, ez zutela espero, eta... Bai, a ber, ez da planifikatutako, da momentuan, baina nik uste bigarren, hirugarren kapitulan ez dakit, noiz hastean hor ikusten, jo ba, elkartasun bat da, hola, gero eta ez enkretxendoan... Ez que funda oso poliki, nik uste dut fundela oso... Bai, ez. Osa, lasai hartu dut. Nio beto, nik uste dut beto dela, audientziantzat eta publikoantzat. Bai, eta nik uste dut aldi beren, ebitago izan nahi dutela, en plan, ez, ez. Eta batek nahi zunean igual bestiak ez hainbeste, o bestiak nahi zunean ez, pixkatela fundea, eta... Orduan... Bueno, bai, pasada, eta... Eta ber nola, a ber, zegorkak ez aki, eta a ber... Enteadekoa? Euskal. Aitak... Diru beltza zeukan gordeta bulegoan. Eta, bueno, gehoz, guiruak, kepazutani... Bai, ez? Misterioetan, beti misterioetan. Beti diru kontutan, gaina kapitulu honetan, hiruak nahiko elkartuta ikusten ginen oain arte bezala, eta oain bata bestiakin ja zalantza daude, sospetxatzen denataz. Kepa ikusi dut. Ta? Ba, tipo argia dela. Bulegoretan nahi duena sar daitekena. Zu aztentza sospetxa horrekin, Ez que nik uste eta metxeko horrik uste hola ez, azkenan bulegotatik pasatzea eta ez tipo hau zerbait, ziponek zerbait. Zerbait arrarua? Orduan... Eta kamera berriana eta... Nik uste ere itxasok hordakala dilema bat barne, ez? Esateu, bale, nik nire nahiat eta nire aita asko maite, eta nik, zo azkenen, oain arte, hasieran ez zaunen oso involukratuta, baina oso asko sartu zea baita traman eta diruan kontuan. Aldaketa eman da hori. Eta kepa aldi bere... Bai, nik uste dut behak ez duela ikusi nahi hoi. Ez du ikusi nahi kepa horre involukratua da honik, eta nik uste dut hori ebitatu nahi dura, eta de hecho zuri aurre, ametsi aurre iteio, eta esateo zinezkoa da, ez. Bino, bueno, geho zeo zerrek, nik uste dut itxaso beti hasiera batean, ez lehenengo impultsoa batik esateula, ez burugo gorre jartzen da, baina geho zeo zerrek klik iteio, eta azkenian kepan etxak juten da. Zu izan zinen? Ni zer? Zuk hartu zenuen aitaren dirua bulegotik. Zer? Ez egin tonto papera. Nondik atera duzu bestela 2.000 euroko kamera erosteko dirua. Saiatzen da hor pixkaz poltsa bilatzen, o haber pistan bat lortzen duen. Eta, bueno, azkenean, eman joza plastikoa eta arpegi osoan, eta ez dela, eta, bueno, amonak emandako dirua, eta ez da gizte, oza... Bai, ez da sinistu ez, mamitx bezala, baina... Bueno, nik sinistu. Nik uste ere kepa, momentu baten ondo dago berrataz, suspetxatzea eta esatea, igual kepa, baina... Hain zintzoa inona, ez da, ez diot ikusten, ez da izan bat dira, iruro... Horregatik guai zegoen, nik irakurren honean esan dut, ostras. Eta kepa balitz? Ostras, kepa balitz, esan dut, ostras. Zer esatuko ditzaten? Bai, gaina... Dakino kepa, Bai, izango zen... Baina, bueno, maten du ez dela, oengoz, así que... Oinegan... Eta guain ba ezakitzen jetaz, baina eskitzak izan jetaz sospetsatu, ezakitzen gelditzen den. Iaro guztia deskartatu dugu, kasi. Baina, bata, bestea, eta... Beste irukote galderraren Jon. Bai, 2 mutil eta neska bat, erdin, gaixua.
Neska gaixua, arene gaixua, Bai, osea, hemen alde dago guztietatik biktima aia jasotzen, handina. ez galder, Bideo bat bere gaiunik galder gabe. da, pasaden pertsonai gaiztoena, diferentziakin, induna da barka ezina. Joni behatzei, oze helburua ustezu dakala... Gauza bada grabatzea eta gaina bihal iten du. Eski da beste... Pero bueno, benik uste, osea, ezin du gorde Jonek, Ja, baina igual du. frogarik. Eski igual da, eski igual da. Baina nik esatet, ze ustez duela galderren helburua guzti hontan? Osea... Jo, pues, Jon... Osa, nik uste dut galderrek, hasierako helburua zela, pues, arenekin egotia, eta hori lortu du. Eta gainea ez da nahikoa beretzat, baizik eta gainea, Joni zirikatu behar jo, eta nik uste dut hau indula, Joni territoria markatzeko, eta zirikatzeko, eta mina iteko, berez, mina iteko, nik uste dut. Bai. Mina iteko, eta igual baita nik uste galdarren helburua baita nik izan dela, osea, hasi zenetik ikusi ezako lehenengo eta bigarren kapitulotan, bere dominazioa erakustea, ez? Osea, nik dakat zure neska, zure neska nik dakat oain, eta nik agintzet eben, ez? Bai, eskatea da, kobazulo batetik, tratatzen ditu neskak objektuak bezala, beretaz, osea, nesketaz dazkanitzak beti dira itxusiak. Objektu bezala bai, tratatzen objektu bezala, oain ikusi da, grabatu du, nahi du nahingo du, beretzako... Nahi duna berak, osea, uste du ezin dela inork igutu. Ez, bai. Okerrena gaina azkarra dela, osea, bakila gauza. Ez, okerrena dena ondo tetzei, hola? Horratik. Oain goz behintzat... Bai, nik uste ondo kalkulatuta daukala den, osea, oso psikopata puntu hori baka. Bai. Bueno, nik uste dut, ez dakit, rabia guzti hau eta serre guzti hau akumulatzen jongo dela, ze ez dio bakarrik arenei edo Jonei edo min ama, baizik eta jadi joa akumulatzen gauza de xente, kepakin gaizki portatu da baitare, berleta esango nuen egunatekin, orduan ja dijoa ez dakit, osea, gauza potente de xente, motxilan, eta ez dakit nola bukatuko den honek. Eta arene gaixua. Zergatik borrokatu zarete? Ez zergatik, utzi bakean. Nik egia da, bikote hau, Alaitz eta Jonen bikotea, enula asko ulertzen, ze azkenean, nabaitzen da, nik uste dut, desente, Jonek ze sentimendu azkan, azkenean ez dula bertin desentitzen, Alaitzen gandik, oza, Alaitzen gatik, eta hasieran enun ulertzen, gehiagia da, momentu batzutan empatizatu dutela, behaiekin, oza, batez ere Alaitzekin, eta, Alaitz maitemindua dago, behak harremana hori mantendu nahi du, eta edo zer ingo du mantentzeko, eta bere mutia defendatuko du, noski, ez? Eta holako egoera baten aurrian, gaina egoera nahiko berriz oso potentia, oso intensua, oso fuertia, pasatu dena eunaten kotxeak eta dena, defendatu mutila eta hori ulertzen da, ez? Nik hasieran, aurreko denboran ditoran ikusten ez zela maitemendu, berez erabiltzen zula Jon ikur bezala, ez? Nik dakat mutila, ni naiz, kapitainarekin guaia. Alaitzek beti nahi izan dula, eren papera, eren bizitza, eduki. Aldi beren, aurten nik uste ikustegula Alaitz beste modu baten, berez maiteminduta, laguna... Gaina, de hecho, gure aita salatu zunetik. Nik uste dut flashbacko idera klabia ulertzeko, zerti dauden batea oain, eta zertik Alaitzek hain beste defendatzen duen, eta bidena nik uste dut ez. Zurekin, itxasokin ere, nik uste lagun bestela portatzeala. Bai. Orduan ja ez zaiz inporta nola jaten duen, edo nola jantzen den? Bueno, ez da perfektua, baina ni ere ez. Egia, inor ez da perfektua. Nik beti, nahiago izate dut itxasok arpegia ateatzia, ez, beregatik eta hola, azkenean Alaitzen iritziak asko afektatzen du, ez beregan bakarrik, baizik eta bikotian, eta geho kepakindakan interakzio horietan, ez, azkenean denian afektatzen du, eta batzutan nahiko nuke nire pertsonak begiak irekitzea eta esatia, nire laguna baldin maza, afektatuko nazu, nazen bezala, eta nire bikotia bai, eta dena, ez, orduan... Bai. Ez dakit. Haindik bi kapitulo gelditzen dira, eta nik uste dut itxaso aurten bai desberdin dola, eta igual auskalo, ez? Patetikoa. Sorgina da irudi, hile horrekin. Eta, azkenik bai komentatzeko, Malenen egoera, euskate, ez? Beste historio bat. Eske, nik usteet, Nikola laboran esango dutena da, gazteek ez dutela, ereduak daude jarraitzeko, baina ereduek ez dira influentzerrak. Bai da. Gazteekin barko luketena da, ikasi, eta berein bizitza bat eduki, lagunak eduki, eta ez
mugikorrean sartuta egon, ze oso arriskutsuak izan daitezke Eta sozialak. iruzkin batzuk edo komentario batzuk itiak asko afektatu dezakela pertsona bat, eta kontuz ibili behar dela baita ere sare sozialetan komentatzen dugunakin, edo esaten dugunakin, ze azkenean, bueno, ez agradablia, ez? Horrek uste dugu, azkenan zure gorputza, zure burua publikatzarekin, zure burua esponitzezura, eta jendeak nahi duna esan dugula. Eta ez genuke iritzia eman berko besteen gorputzetaz. Ez gorputza, ez bizimodua, ez bakoitzak nahi du egin beharko luke. Bueno, jazta, ja 2 kapitulu bakarri, gelditzen dira, 9 eta 10. Buf. 9 nik uste, hola, metalekin konbat zilarra izango litzateke da. 9an gertatuko da gauza oso potente bat, oso potentia zintzutenak aldu, eta 10garrenan bukaerakin flipatu ingo zuten. Hasieratik bukaera ikusiko ez kapituluan. Orduan, beste gabe, gauza pila gertatuko dira. Bizitzak gertatuko ditu. Gauza pila bat ikusiko dira, gauza pila bat arreglatuko dira, beste batzu beste gauza batzuk irekiko dira, eta ikusiko da. Ez galdu, benetan, Bi bakarra gelditzea. Ez zate atxeka edo ikustea. Eta beste gabe, hoxe? Bai, hori da. Musu handi bat, mila esker gurekin egotatik.